Bueno, denboraldi honetakoa azkenen bukaera ona eman diogu eta esango nuke gaur egun guain bukauta, esango nuke denboraldia ona izan dela. Egia esan, lehengo urteko, aurtengo plantilla egiteko garaien, plantilla oso honen genuen, ilusio asko genekan, bai estafak, bai jokalarik, porque, talde oso honen genuen, kanpotik jendeak ari genuen, Realetik bai etorri zan jendea, orduan, pentsatzen urte ona izate zeukela, zatik ez beti ascenso bat eukitzeko, gorago edoteko, ez? Eta, azkenen espektatiba altu jarri genituen, eta azkenen, horrek ero, igual, gauzak ateatze, nahi ez duen bezala ateatze zianen, frustrazio betu egitezke eta bar, orduan, euki genuen momentu bat hor, denboraldi erdialden, edo hasiera erdialden, ez genitula partidu klabek aurrea atea, orduan, hori izan zen pixka momentu kritiko bat, juten naizala helburu hori, ascensoko helburu juten naizala. Eta, pixkat ekipoa gulertu zuen, ez dala bakarrik emaitzan asuntoa, buelta ematen saiatu ginen, eta, egia da behintzat denboraldia ondo bukatu dut, ez? Azkenengo 9 partiduk galdu gabe egon geha, sentsazioak izan bukaeran, eta, nahiz eta denboraldi erdialden ez izan, emaitza honak eta ez lortu bukaera ona eman diogu eta behintzat horrekin gehatzea, ez?